Nire ama jaio zen Elorrion, eta harrako zauen gazte-gazte gerrie, eta ibili zen eleketako mendizietan laguntzaile bezala gudariei eta egideak eta zanatzen. Da gero gerran ostien juezan Barcelona da. Beste jente batakin juezan Barcelona da. Eta han izaben depoaldi bat berri dugu etorriak. Nundik juezan Barcelona badakizue? Frantziate. Paso zen, Eta orduen zelan urtea bale mendik? Barkoz edo? Eso. Ostan ziren, mendiki, paso zila. Bera eta beste talde bat. Paso zila. Hoi txikitan, hoi kontentu zuen bera. Eta gero, Kataluniatik, Barcelonatik bueltatzen denean, nora joten da bizizaten? Gero, bizitzen etorri zen, zien beratzi nebarre bat, eta etorri zen bizitzen berri dago etxea, Elorrio da. Eta gero, nire aiteekin ezkondu zen, eta gero Elorrioti abadinoa etorri zen. Naparren bazarri da.